Maialen zaila denarren, agian, bado norbait Euskal Herri mailan zaituna ezagutzen. Orduan, nahiko genuke, pixka zure buru orkestea, ez? Zeintzea, zeiten zo? Beira, zuk esan duzu zaila dela, baina ni Hendaiarra naiz, eta Hendaian ematen ez baldin badure kalera atera, eta gehienek ez dakite zein naizen ni, ez zer den bertsoa, ez dute inoiz ETV bat ikusten, orduan esan Euskal Herri mailan segun ze Euskal Herritan askok ezagutzen gaitu, baina segun ze Euskal Herritan ez gaitu inork ezagutzen. Eta onartu behar dut, egia esan Hendaian bizitze horrek eta Hendaiarra izate horrek alde hortatik arnas pixka bat ere ematen didala. Orduan, enaiz kexatuko horregatik, baina, bai, ni bertsolaria naiz, oinarrian, Hendaian sortu nintzen, Maialen Arzailos naiz, bertsolaria naiz, eta gero hortik aurrera, ausarta naiz, nuke, eta hortik aurrera beste guztiak, baina egia da bertsoak ireki dizkidala, ateak bai irratira, bai telebistara eta abar, orduan oinarrian esango nuke bertsolaria naizela. Eta, oraintxe bertan ETV baten aurkezle moduan ikus zeitzakegu edo Gaztea Irratian ere kolaboratzaile bezala, zein nahiago duzu eta zergatik? Beira, esango izuet, telebistari buruz esango izudana da, naiz da egunero ateratzen naizen eta egunero nagon hor, nire erantzuna dela ez nahuela disgustatzen. Hau da, garai batean egia da etzitzaidan, kamerekin ez nintzen bat ere ondo moldatzen, etzizkidan bat ere gustatzen, baina ikasten da eta hartzen zaio martxa pixkat eta gustua ere bai hartzen zaio, ze azkenan jostailu bat da, kamera bera ere jostailu bat izan daiteke, jolastu zaitezke berekin eta ikasi dut hortan. Irratia berez beti izan dut oso atsegin, besti gustatu izan zait, ez dakit baduka horako magia bat, ahotsaren magia bat, baina egia da gaur egun bereziki Gaztea, hemengo irratietan, pixkat telebista ere badela, ze azkenean dena grabatzen da, dena emititzen da, eta orduan ez dago besteko diferentziarik bien artean momentu honetan. Beti jartzen za orduan urduri, ez? Atea baino lehen batez telebistan. Ez, urduri ez jartzen, esateko, ez, lehen da bizikoetan bai, baina ez, urduri naiz jartzen. Ez dakit zergatik, igual ohituta gaudelako txikitatik jende aurrera ateratzen zer egin behar dugun jakin gabe, baina, claro, hemen badakigu zer egin behar dugun. Badakigu zertara guatzen, gero aterako da hobeto, aterako da okerrago, aterako da ondo edo aterako da gaizki. Baina badakigu zer egin behar dugun. Gero bai, estres puntu bat beti izaten da urduritasun puntu bat, eta izan behar da baita ere, ezta? Ze horrek eramaten zaitu, saiatzera, ondo egiten saiatzera, berdin baldin mazaizu, aukera gehiago daude gauzak gaizki ateratzeko edo despisteak egoteko. Baina urduri esango nuke naiz saiatzen. Eta, Maialen, urte guzti hautan indituzun gauza guzti horien artean ez, nahiko genizuke galdetu, ea zein izan den zuretzat gertatu zaizun gauza o politena o momentu unkigarriena, goxotasunak egin gogoratzen zuen bat. Izan bertxotan, telebistan, irratian, denetan? Bai, denetan. Batekin gatu bertzea, kutxunenakin. Hola, momentu, baina unkigarritasunetik esaten duzu? Bai. Ze zaila. Ze zaila. A ber, ez dizut esango unkigarriagatik, baina esango dizut noiz egin nuen negar. Eta, bi bazuek saioan egia da, orain elkarrizketetan hainbat aldiz egin dugula negar eta parre, baina negar ere bai momentu unkigarriak izan direlako, adibidez, Bularreko minbiziaren nazioarteko eguna zenan elkarrizketatu genituen emakumeak Bularreko minbizia pasatutakoak, batzuk oraindik ere borrokan ari direnak, eta edo beste batzuk ama galdu zutenak, eta une hori oso unkigarria izan zen, eta une hortan negar egin duen. Adibidez, telebista aurrean, eta negar, saiatzen zara ez disimulatzen, baina, ez zara horrasiko Madalena bezala, baina malkoak atera zizkizkidan une hortan, eta agian hori izan da momentu unkigarrienetako bat. Gaina raro izan behar du ez, horren beste, jakinda kamara bat da hola edo holako momentu intimo bat edo bizitzia ez? Kamarak aztu iten zaizkizu, zaizkizu. Bai, zu hor kamara aurrean zaude, baina ez zaude kamara aurrean. Zaude parean beste pertsona batekin eta berarekin hizketan ari zera. Eta egia esan,
egia esan kamarak aztu egiten dira. Eta pixkatu hain bueltatzeko momentu arraroena, o kuriosoena, Santzula, ze hostia izan da hau? Bueno, hori esango izuet, hori zen hasieran genituena, baina gero gogoratu naiz egun hortaz. Baina, beste egun batean negarre egin nuen gure kasa saioan, eta izan zen oso arraroa, ze nik txikitatik daukat pasio, bueno, deno azkago pasio berezi batzuk, baina nire hoietako bat da mozzarella gazta. Izugarri gustatzen zait mozzarella gazta. Eta egin izan ditut herriko supermerkatu txikietan kanpainak, etzelako beti egoten, eta beti bazegonean joan denak erosten dituen, beraiek ikusteko behar zela, eta horrelako izankeria bat. Eta banekienik aspalditik bazegoela Bizkaian jatetxe bat, Etxebarri izeneko jatetxe bat, eta bertako nagusiak bufaloak zeuzkala eta mozzarella egiten zuela. Eta beti pentsatu izan nuen, nik nahi nuela gizon horren mozzarella jan. Kontua da, dela oso jatetxe garestia, eta dagoela 4 hilabeteko itxaron zerrenda, eta horrelako jatetxe horietako bat da, esperantza horrekin eta nire bizitzako amets horrekin bizi nintzen, pentsatuz, agian iritsi zitekela, baina agian ez. Eta gure kasa saiora gonbidatu zuten sukaldari hori, eta ni nengon berekin saioan, eta sartu orduko esan nion, bira, platoan, sartu orduko esan nion, bira, zu ez zaitu mundu guztiak agian ezagutzen, baina nik aspalditik dakit, badagoela hor Bizkaian, gizon bat, bufalo dauzkana eta mozzarella egiten duena, eta nire pasioa da, eta beti nahi izan dut zure gazta jan. Eta hau inorketzekien, eta ez zegoen hortarako pentsatu da, baina saioaren amaieran, zegoen pentsatuta berak eraman zituen, berak egindako produktu batzuk, txorixoa, garagardoa eta mozzarella. Hartu zen mozzarella, eta ni garrez hasi nintzen. Eta pentsatu nuen, ze izan dago. Azteko zer ridikulua, kristona. Baina jendeak ez zer ulertuko, ez? Esango zuten zeidan, Maialen hor negarrez. Ez dakit. Ni goratzen naiz, saio hori amarekin ikusi nuela, gero, etzen zuzenan izaten. Ikusi nuen amarekin, eta amari esan nion, ama gaur, hau, eta... Eta amak beti euskeraz hitz egiten dago, dena, baina egun hartan amak gazteleraz esan zuen. Ikusi zuen, eta, ke vergüenza, esan zuen. Eta pentsatzen nuen, pixka bai. Baina, hola gauzak errazen dira. Bai, eta azkenean bakoitzak, badu hor bere pasioa edo bere frikitasuna, ez, askotan aipatzen dugu, ze frikia eta bideojokotan edo ordenagailu kontutan ibiltzen dena, eta ez, nik aspalditik pentsatzen dut bakoitzak baduela bere frikitasuna, eta gainera, arro egon behar gaudela horretaz. Bai, nik ez nuen eskutatu, baina, gero, momentu hori ez nuen espero, nire amets bat bete nuen egun hartan, era. Vale, horrela, momentu unkigarri batez hitz egin, galdetu nahi dizugu, 2010ko bertso egunean, Miren Amurizarekin batera, zuen amen papera edo zuen amak aldarrikatu nahi izan zenuten. Bideoa grabatuta geratu zen eta zabalpen handia izan zuen bere garaian, oraindikan sare sozialak ez zauden puri-purian, baina nahiko mugimendu handia izan zuen, nik ez dakit nola jaso nuen Facebooketik edo garaian nik uste dut jatzeola tuentirik, baina hori zabalpen handia izan du, eta nola bizi izan zenuten eta berezikizuk batean hainbesteko zabalpen hori? Egia esateko izan zen nahiko harrigarria, askotan zerbait zabaltzen denean, ez diozu aurretik trukoa hartzen, zer zabalduko den, zerrez, gero pixkanaka ulertzen duzu, ez da, zerrek, ze osagai bildu behar dituen zerbaitek zabaltzeko. Baina, momentu hartan, ez genuen inundik inora espero, gu geuk ere, guk bertsoak prestatuta geneuzkan, eta prestatuta geneukan, baina adibidez Mirenek bere timbal hori egun hortan hartu zuen. Eta orduan, esan dute, ensaiotxo batzuk egin genituen, eta ara atera ginen, eta kantatu genuen,
Eta une hartan bertan konturatu ginen, gure parean zeuden, afari hortan egoten dira 600-700 bat pertsona, eta une hartan bertan izugarri gustatu zela. Konturatu ginen, horre zarata eta bulia eta sortu zen, eta izugarri gustatu zela. Eta orduan, gu pozik gelditu ginen, momentuan berean, indegu gure, eta ondo atera da. Baina bai, gero, alde guztitatik zabaldu zen, harrituta gelditu ginen, eta oraindik ere, zeia pasatu dira 10 urte eta laizter 11, eta nik Mirenekin hitz egin izan dut, 11 urte hauetan, ezen pasatuko hilabete bat edo 3 aste, norbaitek niri hori aipatu gabe. Ez da, orain aipatu zuten bezala, 11 urte hauetan, ez da pasatu hilabete bat, edo 3 aste, igual 3 aste, norbaitek niri hau aipatu gabe, eta Mireni suposatzut beste hainbeste. Izugarria da, oraindik ere izugarria da, eta denbora luzaz sentitu dut, badukate hor musikariek one hit zera hori, horre, bai. Hori. Eta pentsatu dut, hau izango den ere bizitza osoan gogoraraziko didaten unea, gero egin nuen Doraemonena eta pixkate one hit bihurtzen. Baina bai, nahiko berezia izan zen, eta niri ilusio berezia egiten dit, batez ere ikusten dudanean, jendeak erabiltzen dituela bertso horiek moldatuta, ezta, beraien kasura edo egoerara moldatuta, lantxo bat hartzen dutenean bertso horiek hartu, pixkat agian hitz batzuk aldatu eta gero amari abesten diotenean, edo amonari, edo dena delakoari, beraien urtebetetze egunean, edo hiletaren batean, denetarik iritsi zaigu, eta ilusio berezia egiten dit horrek bai. Nik erran beharra daukat ikusi nuenean, eta gaur egun berriz entzuten dudanean, unkitu egiten naizela, eta negar egiten dudala ere. Bai, egia da, jende asko unkitzen da, eta nire ama egun hortan etzegonan, gainera, nire amak gero ikusi zuen bideo bidez, Mirenen ama antzegon, baina gure amak ezin izan zuten joan, eta ama etzegonan, baina, gero iritsi zaion, beste modu batera. Nik dakar galdera pixkat arraro, ez dakit arraroa den edo ez, bino, lehen motzarelan kontuakin agian erantzuna imaginatu dezaket, binela ere ingo izut. Imaginatu, bihar esnatzen zehala, Maialen, eta bapatian, zehala super famatua eta super ona beste alor batian. Edo zeinetan, bai. Ze gustatuko litzaizuke? Aldu izan, igeltxeroa, informatikaria, astronauta, edo zer gauza. Gustatuko, beste zerbaitetan, zerbaitetan superrona, zena ez du, Ona eta famatua, hobena, munduko hobena, ontan, pla. Gustatuko litzaidake, beti gustatu izan zait asko, eta ez dut inoiz, joan naiz pare bat 3 aldiz txuri urdinera, horrela, baina beti gustatu izan zait patinaje artistikoa, adibidez, eta txikitatik, txikitan behin baino gehiagotan esan nion amari, ama, ineiko nuke, ez da, baina, karo, Hendaiatik, joan behar zen edo Angelura edo Donostira, eta, komplikazioak, eta orduan, errexagoa zen, herriko tenis klubean sortzea, adibidez, ezta? Baina, gustatuko litzaidake edukitzea kapazitatea izoz gainean egiten dituzten marabila horiek guztiak egiteko. Agian enintzateke izango super famatua, zeren oso gutxi dira ultra famatuak hortatik, ezta? Baina, satisfakzio horrekin gustora dituko nintzake. Eta aipatu duzu lehen hitzek duten garrantzia, ez? Hemen eta baita beste elkarrizketa batzutan ere. Orduan, galdera da, zein abesti eskainiko zenioke zure lagun onenari, zein zure maitaleari, eta zein etsaiari. Etsaiari edo, ezagit. Edo hater bati. Izan dut abesti ezagunak, noski. Ez du zertan, geho googleatuko ditugu, geho bilatuko ditugu. Badago bat, nire lagun honenari eskainiko niokena, ez da, berez, abestia ez da nerea, baina letrak nereak dira, ez dute inun topatuko, baina nik idatzita daukat abesti bat nire lagun honenari eskaintzeko, berak oraindik inoiz entzun eta ikusi da ez duena. Hori eskainiko nioke, ez dute inun topatuko, noski. Orduan ez dakit erantzun honek balio duen. Balio ego, noski baietz.
Bueno, gero lagun onena, ja uste dut hori txiki-txikitako kontzeptu bat dela, ez da? Lagun onenaren Bai. kontzeptu kanaka lausotzen joaten da, baina, bueno, bai, badaukat lagun min bati eskainetako abesti bat, berak ez dakiena. Eta berak ez daki, gainera abesti hori existitzen dela ere. Primizia, esklusiba da. Bai, gero, bigarrena zen, Maitaleari, ez? Maitaleari hori da. Maitale dugu Maitale, ezkutuko Maitale eta zari gara. Ez du zertan. Maitale bati. Buah, ze zaila. Eta bestea da etxaiari, ezakitagia. No, etxaiari errexeago litzateke, agian hor oso egokia da, baina ez du balio, galdera zaila. Bestela, pasapalabra, Bai, marko dut, ze... Komodina. Bai, komodina, hor lehenbiziko galderarekin gedituko erantzunarekin, daiko. Gainera, uzten gaituzu hor, jaiparekin, jakiteko noizbait argitaratuko den edo plazaratuko den abesti hori. Kantatu izan dut, hola, jende aurran inoiz edo behin, hola, tokatu den egoera, baina, claro, ez dago inun grabatuta, ez dago inun zera, eta, bueno, besterik gabe, hor dago. Ados. Bueno, ja, azkeneko galdera Maialen. Zer ikusiko zenuke Twitchen gustora? Bazpada, bale, hemen inziso txikitxo bat ingogu, Twitch da plataforma bat, YouTube bezala, bino YouTubeen beti iten dira bideoak sortu, editatu eta igo, ez? Twitchen da zuzenekoak dira. Chat bat dakazu eta chatakoakin aldezu itzein. Eta edo zer gauza aldain. Osa, hartzen zu kamara, edo zer gatokitan jartzen zu, badago jendia mendira juten dena, badago, de todo dago. Vale. Nik ingo nioke elkarrizketa bat, euskaldun elebakar bati. Hau da, euskaraz bakarrik hitz egiten duen pertsona bati, ematen du estralurtarra direla, baina oraindik badaude txikiak, eta gero badaude zaharrak, ezta? Eta nik zahar horietako bati, nunbait topatu baldin baliteke, egingo nioke elkarrizketa bat. Ea nola bizi den gaur egungo Euskal Herri beretzat arraro hontan, seguru aske. Jo, ze polita, Bai, oso interesgarria. Jode. Bale, Maialen, hemen txutziko egu, eskerrik asko... Bai, eskerrik asko zure bihotza irekitzagatik ez pixkat, eta horren naturalkita horren lasai erantzutagatik dena. Bai, zue, galdera hain interesgarri eta zailak egitearren. Bale, Maialen, ikusiko gea, eskerrik asko. Esker. Agur. Agur.